Ikus datorrena. Aizu beira, jendeari kaldera bat egitea behartuta nago, nire lana baita, eta espazaizu gaizki iruditzen erantzuk aldirazu mesedez. Esto, poliki, gauza asko ezin naiz. Osea, maila jatorra dut, baina kostatzen dut itxegin. Quería preguntarle qué opina. Ez. Ni behar naiz euskeraz, Osea, kalean, mendian, esto, ¿cómo se dice? Espera, no me digas. Zeruan, eta lekua guztia berdina, Euskeraz, Zuk, zer, pentsatzen duzu. Zu ze pentsatzen? Zu ze pentsatzen? Pentsatu. Espera. Esto, buruz asko pentsatzen dit. Baina zaila dago, Osea, hirugarren ikasgaian dabil, osea que... Dana ulertzen. Asi eske zu itxegin euskaraz, Asko gustatzen naiz. Mil esker. Eskerrik asko. Eskerrik asko eta gau pasa. Karria. Euskal Telebistak euskera pozgarri ekitaldi berezietan parte hartzera gonbidatzen zaituzte. Galaktika astrontzian sartu, bideokonsolekin jolastu, karaokean kantatu, eta aur jaialdi mundialetan dantza egin ahal izango duzu. Zure zain gaude! Zuk zer pentsatzen duzu? Perdona, chico, pero como no lo hagas en castellano, no creo que lleguemos a ninguna parte. Nik galdera ondo itiapa.